Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Iruritara joanen gara eta bertan Arozberrin Jesus Urrutiak azalduko digu aurtengo boloen denboraldia nola heldu den. Badakizue Silutite markarekin beti dandik aritzen direla lanean eta ere erakutsiko digu, bueno, Kubota markarekin nolatan hasia diren ja orain dela denbora pixka bat lanean. Ondotikan Iruritatik Arraio zaldera salto egin eta bertan Pirenei Karrazaren inguruan solasteko Álvaro Garde izanen da gurean eta azkenik saioari amaiera emateko Josu Sarobek, Nafar Gobernuko albaiteruak, ba, zenbait kontu kontatuko edo aipatuko dizkigu. Saioaren hasieran esan bezala, gaurkoan lehenbiziko geldialdia Iruritako Zaldubi poligonoan Arozberri ni egin dugu eta gurekin Jesus Urrutia dugu. Bueno, Jesus, ja aste santua pasatu berria dugu, eguraldi polita izan dugu eta badakigu eguraldiari turistek baino gehiago baserritarrek behitzen diotela eta beraientzat garrantzitsua da bazka unitz eta on ateratzea eta bueno, etorkizunerako beraien haziendako altxatua izatea. Kasu honetan bereziki, bueno, urteroko moduan silotiteren inguruan solastuko gara. Badakigu bazkenean teknologia hauek laguntzen dutela bazka ona egiten eta hasteko halaxe da, ez? Aprilean sartua gaude, eguraldia ja ontzen edo hobetzen hasia du. Behar bada euri pixkot behar du ere eta ja baserritarrak ba ja burubelarri edo batzuk poliki poliki hasi dira, ez? Belarra mozten eta siloboloak egiten, ez? Bai, egunan. Bai, nik ikusi duten azia, toki bat zuten, amero alde hortan eta atzo zen astelena, bai, ea belarra moztu ez zuten, orduen nahiko zuten, pentsatzen dut, atzoko eta gaurko denbora aprobetxatu, bai, bolak eta egiten azteko ja, bai. Bai, zuen kasuan, ba, aspalditxotik, lan egiten duzu ezuek silotite markarekin, ez? Azkenean, belarra badakigu, ba, daun bezala jaten aldela, baina baserritarrak nahi izaten du, ba, belarra hori ahalik eta gehien alditan moztu eta altxatu ezaugarri honekin, ez? Eta horretarako egiten dutena da silua, ez? Boloan, plastikoarekin bildua, pixko bat zertan datza prozesu hori? Bai, abantaila izaten da bolak egitea, lehenu egiten zen silo, ez da, tradizional, ez da, zanja batean, orai, nekazire handiak ere ole egiten dute, gale duen arazoa du, egin behar dela hasi eta bukatu, abezin laster. Beste untara bolak, bakoitzak egiten ditu, noiz konbeni zaion, noiz belara bere puntuen dagoen, noiz konbeni den, torduen produktu hobia ateatzen da, bai? Eta oso sistema praktikoa da, nekazari txikin dako eta belai txikik eta baderien tokien. Bai, kasu horretan, ba, noski lehenbiziko guztain behar dena da ez, belarra moztu. Belarra tamaina proposean dagolikan moztu, eta moztuta gero, ba, bueno, dara prozesu bat da, pausu guztiak ongi behar direnak, ez? Bai, dudik, abe, ongi egin behar diren gauze da, profesionaltasune lan guztietan bezala, detaile txikiak iten dute hobetu gauza bat, ez dela? Orduan, beti ezen dute, lori hasien zinean moztu behar dela belarra, bai, humedadea kendu behar zaio, irutenaitamar egunetik, kendu behar zaio, pixkat utzi epiltzera, pixkat idortzera, eta gero bole egin, bai, eta bole egin ez geroztik, ezten dutena da, albezin laster egin behar dela plastifikatu, ezten da fermentazionia, eta ondatzen ezten da belarra. Eta plastifikatzeko, markarik aproposena, kalitatean, eta bueno, kalitate eta prezioa kontutan izan da, silotite du, ez? Ez da atzo sortutako marka bat, urte askotako esperientzia duen marka bada eta berme eta ziurtasun bat ematen du, ez? Bai, dudik abe bai ez. Da, lehenbiziko hasizena, patente gehienak dituenak, iduri du goz bat, erreixa dela plastiko bat egitea, baina bada teknologia handi bat horren atzeko aldean, bai? Beste, hauniz fabrikante hasten dira, izaten dituzte arazoak, orduen hauniz aldiz, zentimo batzuengatik, ez du arriesgatu behar, produktu
onbat atera daien. Horren, gamardu segurtasunera, gamardu produktu onbat empleatzea, eta hemengo tienda eta kooperatibetan eta denetan komertzializten zuten produktu bada. Gero, arazo bat bari medegun batez ere, denak gibilean gaude, badakigun hor garen, itzeko gizona behar dute izen gileko aldean eta personak eta enpresak, bai? Eta ez problema bat delaik, jauz ez dakitela eta eskapo batia bezala. Horren, importantia da, langusietan bezala, ondokoa erostia, eta kasu egitea, bai. Bai, urte guzti hauetan silotitere hobetzen joan da, eta batipat diseinu edo behintzat tamaina eta kolore desberdinak ekoizten, ez? Hemen baditugu pale kuadreia bat, kaja unitzekin, ze eskaintzen du silotitek, ze aukera desberdinak eskaintzen du plastikoetan? Bueno, plastikoetan, limitzen hasi ziren 50ko agarik egiten, bai? Beltza, gero berde hasi zen momentu batez, baina oso sensiblia zen, ja orai lortu dute produktu bat ona egitea, eta pixkanaka edire egiten produktu mea osagoak, baina oxigenoez pastatzeko kapak baditu eta ez duzte pastera oxigenoa. Horrekin, lortzen dena da, gero reziklajean, kantia guti izateko. Eta bai ere hasi dira, egiten dutenak maila patu beharrean, osarea patu beharrean, patzen dute plastiko zabal bat, bai? Deitzen digun hemen baletite, bada belarra indeko, hartua indeko, eta gero patzen dute plastiko. Horrekin, lortzen dugune da, aize kapa gehiago matia, eta prezioen alabera diferentzi gutxekin gutxo gehiago paratuta, bai? Gero, beste abantela du, gaurkoren gero eta gehiago reziklajea, oso horreizagoa da, bakero ez tegin zelen osaria egin mazera alde batetik, eta plastiko gartetik horrek dena batia nola produktu bera den, polimerokin egina da, horren oso horreizagoa da hori reziklatzea, bai. Bai, beti ere gauza honak, ordaindu behar dire, ez egit, garestia da, edo, bueno, azkenean ez du zozer merkea eta txarra erostea, azkenean ez du konpensatzen da, kasunetan, ordaintzen da kalitate duelako, ez? Dudik, abe. Erdenazut, 1000 bol egiten duen persona batek, igual, 1 euro ahorratiko ditu urtean. Baina, badaki, zilebeten buruan, garantizatua du, produktu hobia duela, proteina gehiago dituela, eta rekuperatzen ditu laster. Aurten gainera, ziaz ziren, bat dute urte batzuk Europan ja reziklajein kontu ibegera solazian ekotaksa bat batu batzutela, plastikoki reziklatzeko ez dela. Frantzian eta Europan bat dute urte batzuk ari direla, torpatzen dute eguntalotan eurotonela dako. Hemen aurten martxoan hasi behar ziren, baina berriz ere gibilatu dute, bueno, nekazterien deko gauzona da, momentu ez gutio patu behar duelakoz, bai? Baina demorakin uste dugu hasiko direla fite hori kobratzen ere, bai? Porque Europako politikak ezten duena, zikintzen duena, berak garbitu behar duela, ez dela, bai? Eta horrek ekarriko du pixuat garestitzea hori erosterako orduan edo... Bai, bueno, efectivamente garestitzea izango da, baina denak kontzientziatu behar dugu, bai, denak garbi kontu behar dela, azkenean bueltaka gauzekin goiek buelta egiten dute eta kalte egiten dakute. Horren, demorakin gauzak ongiten badirea denako hobea da. Ikusten dugu hemen mono asko, roio asko, pale asko direla, ez dakit beti esaten dena, ez? Baserritarrari, aldez aurretik, galdetu, zenbatxo badakite, zenbatxo behar duten, eta enkartu, ez? Pixko bat, aurretik denborakin ibili, ez? Gero azken momentua enpresaka, ez? Bai, haina urtean, ez dut zautu, aurten bezin urtean agasirik, pasatzen ari dena da, ezten dute, txinarrak erosi dutela materia prima, gauz gehienetan bezala burdinen gauz bera pasten nahi de, egurrekin gauz bera pasten nahi de, eta zenbat beste produktuakin. Ordean, berak erosi dute materia prima hori, edo dute berak berenako empleatzen, eta gero, bestia dire saltzen garestiago, eta ez dago haunitz ere gainera. Orduen, bai, erosi dutuen kamion parazta bat lehenoko prezioan, honik egin gara lehenoko prezioan saltzen, kooperatibetan eta beste taileretan ere bai, baizik, mendik aintzin fite, eldu diren prezio berriak, badute kristoen, kistuen gorakarra, bai, goratu dira prezioa, bai. Bai, ez egite, baserritarrak nun erosi ezak esi lotite, azkenean dozein lekuta ezin daitek erosi, ez? Bai, beti izaten da toki profesionaletan, bai, kooperatibetan, beste tailerretan, eta normaki hemen ditzen gara, tokioetan gehienetan, bai. Boloak egiteko, plastikoa jartzeko, azkenean plastikon bat izan dare, guk ezin dugu eronek eskuzpatu, behar da trasneri profesionala. Zuen kasuan ere, Arozberrin, baduzu ez, trasneri profesionala, gure nire gibilkaldean konkretuki bada kuadrilla, pasatzen gara aldeuntara eta jarraitzen dugu solasean. Ederki. Esan bezala hemen jarraitzen dugu Arozberrin, Jesus Urrutiarekin, eta ikusten duzu,
Nire ondoan, ba, laranja koloreko traktore eder bat, kubota markakoa, eta atentzioa deitzen du ez, Jesus, arrozberreti pasatu, eta ja kolore laranja intensori, kolore poiutori, kubotaren seinalea ez. Azkenen zuek ere, bueno, aldatu zarete, marka ere aldatu duzue, eta kubota etxearekin lan egiten duzu, eta ez dakit zer dela eta aldaketa hori, eta bueno, nola hartu dute pixka zuen bezeroak aldaketa? Bueno, lehenbiziko gauza da erabaki bat ongi pentsatuta egina duguna, lehenbizien kostako zaiku, bai zik iruditzen zaiku, eta segur gara gainera, demorakin erabaki hona izango dela. Zerengatik, hartu dugu produktu bat, oso kalitate honekoa, bai, da motor bat, egun tamartzaldeik hartu munduan gehiena fabrikatua dena, bai, obretan tibitzen diren makinetan ere bai, esperientzia hondiko makinak dira, eta gero gama oso handia du, horren fabrikatzen dute hauniz Japonen, badakigu japonesak gauzak ongi egiten dituztela, eta gero badu gama handi bat, txikitik handiretaino badu hasitea goita marzara, goite bi zalditik hasita, baditu egunta, berregunta hogei zaldi hartio traktoriak, bai? Horten, pixkanaka, egara sartzen, bezero gara ditzen dakute, eta zin behar dugu lehenoko erosiko traktoriak, horregatik ez dugu lasai egoteko, baditugu gure ekipo diagnosis, baditugu lizentziak, baditugu denak, berdin-berdin ez egitzeko, eta dudik gabe nahi dugu gure lehenoko klientei zerbitzu hori eman, albezin hobea, eta zehati den elkarrekin gamar dugu biziuntan, eta elkarri lagunduz, eta aurrera segitu nahi dugula. Bai. Bai. Eta bueno, ez, bezero berriei hori da, ez, azkenean aldaketa hori hobai beharra ezin duzu azkenean, ez, persona batzuk ezin dire beti geratu etxe batekin, ustez bizi osorako dela, baizik eta zue bezala, ba, profesionalak ikusten bauzu beste leku batzuetan gauza hobeak ari direla ateratzen, ba, baserritaren hobe beharrez ere aldaketa hori egiten duzu ez. Dudik gabe bai, atzaren baditugu produktuak, hau nitu urte segitu dugunak, produktu honak dire, baina hobeak ateratzen badire gure ustez, pues behar dugu saiatu horiek hartzen, bai? Gero baditugu hortik aparte, bueno, kubotak erran bezala, erositu beste fabrikak, grillan, holandesa da, eta erosi dut, orduan badu gama handi bat, makin tipo guzietakoa. Gero apartere ematen ditugu kun marka hau oso famotua da, hemen gehien azaltzen dena da, eta orduan hemen eta Iruña aldean, pues, da makin bat jendeak eta bezerok eskatzen dutena, bai? Bai. Eta beti saiatzen gara produktu hoberenak saltzen. Egu nahi duguna da, saldu eta atzendu, kliente, hori da sistema hoberena, kliente ez bat atortzen gure gana, badut, problema badut, hau badut gure, pues, hori da guretako hoberena. Bai. Ba, oso, gehi ikusten dugu kumarkako atzean duzun trasneri hori, ba, izugarrizko bolok itekoa da ez, trasneri bat, eta bueno, gaur egunean, baserritarren lana oso profesionalizatua dago, oso teknologia aldetikan oso aurreratua, eta bueno, esfortzu alik eta gutxien eginez, alik eta lan gehien egitea lortzen dute, kalitatezko trasneriarekin. Ba, alaxe, Jesus, ba, bueno, ba, eskerrik asko azalpen hauek emateagatik, espero dugu, ba, sasoi eta urte egona izatea baserritarren txat, ez, belarra unitz, eta ona ateratzea, eta beti ere, ba, zuen silotite markako plastikoaren laguntzarekin, eta trasneri onaren laguntzarekin. Ba, eskerrik asko eta beste bat arte. Zuei mil esker nahi duzuen hartio. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingoan arraio zen gaude eta Alvaro Garderekin, badakezue bera eta bere familia, ba, betidandik, Pirenaika arrazarekin lanean aritzen direla, eta bueno, Pirenaika arraza, bertako arraza, eta bueno, Alvaro, zuen kasuan, ez dakite, ze etekin ataratzen duzu edo ze diru sarrera lortzen duzu, nola lortzen duzu diru sarrera hori? Ba, gure kasuan betidanik hasi zentugu aratxeak edo gizentzen dugu, eta ni nire oroitzen menpin beti Elizondoko arategi batzutara saldu izan dugu zuzenean. Horei egia da, horei dela bizpahiru urte Javierrek anaiak mendin jatetxerek izuela, eta orduen erabaki ginuen ba, gure produktuan zati bat behin pin hor saltzia. Eta orduen, noi, zati bat Javierrek eramaten du alduena, eta bertzea Elizondoko arategietara segitzen dugu saltzen. Bai, ez dakite, bueno, ze tamainoko aretziak izaten dire, ze adina izaten dute. Ba, gutxi gora bera urtian bueltan izeten dire, eta 300 kilotik, goiti 300, 350, hoi zezenkoak urruixek, ba, tamaino txikixagokoak izeten dire, 250, 80, batzuk igual txikixago, baina, bueno, pisu tarte hortan ibiltzen dire. Bai, azkenean, bueno, baztango arategi entzat ere, eta baita ere, bueno, zure anaiaren jatetxaren txat, ba, bertako baztangoa zin da, Pirenaika arrazakoa eta bertan ekoiztutakoa
saltzea, ba, bueno, borobildua dana, ez? Ezin hobeto, ez? Bai, egia da, ba, Pirenaikan haragien kalitatea badakigule arraz ona dela. Bertako arraza da, aspalditik, ba, beltzainek arraza honekin lanin izan dute. Eta gero, ba, jatetxan adibidez, etxeko produktua saltzea, da badakigu nola zi diren, aratxeiek nola zaindu diren, amak nola bazkatu diren, orduen ba, kalitatean abaritzen da. Eta baita ere menuak iterako orduen tolare, erristasun handia okoak maten dazkitzu. Bai, bertakoek ere asko baloratzen dugu hori, baina baztan emadakigu ere turistak ere ibiltzen direla, baztan detik kanpokoak direnak, jatetxe batera joan, da ikustea bertako hazienda, Pirenaik arrazakoa eta justu zuen etxekoa, ba, jatetxearen nagusien etxekoa izatea, ba, bueno, hori ere laguntzen du asko eta positibo da, ez? Bai, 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 azkenean, ba, haragi fresko alime da eta etxekoa kalitatean nabarizeten da. Erosten duzulik ez dakizun ondik heldu den haragioi, kanpotik erosten baizu batez ere, eta etxekoan aldiz, ba, erran duten bezala, badakizu nola zieden. Eta bildotxen kasuen ere berdin iten dugu orduen, bai, nabaritu de kalitate aldetik eta jendeak ere erten du, pues, oi. Gustatzen zaiola produktua. Bai, negu partean beti ere hazienda normalean barrenin egoten da, barrenin daubeleken ere bazkatu behar da, ez dakit zuen kasuan nola antolatzen duzuen bazka, erosten duzu kanpotik, etxetik egiten duzuen? Ba, saiatzen gara gehiena etxean iten. Bolak iten dugu, bola kuadrilbet, urtero ba, 200-300 tarte hortan ibiltzen gara iten segun udaberrien hori izaten den, segun bazka nola tortzen den, eta gero neguen bazkoi aprobetxatzen dugu eta baita ere ba, lastua eta beza pixketere kartzen dugu. Ordain den eta pixke segun zein diren behiak, aratxekin baldin badaude, ez badaude, horre ere ba, baldintzatzen du. Bai, eta gero ja, bueno, ja instantin edo tenore honetan poik ja kanpora, ez hazienda ja belagaitara eta... Bai, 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 ja batugu hemen arraio zen edukitzen dugunek ja kanpoan dugu kuadrilbet. Aurten suertatu de urteroko saneamento kanpaina nahiko berandu dugule, apirilan 26an, orduen hoi delate zintugu, ba, zienda guztien dagoneko kanpoan atra, horrei ala beharko zuten kanpoan, baina datu horiek arte, pues, gartzaingoak han eduki beharko dugu. Bai, hori da, pixoa saneamento hori pasatu arte, zuen etxean, Pirenaik arraza, ikusi duzu bilakera, ez? Poliki-poliki hobetzen joat zarete, ez? Oan ja maila bat iristen da zaila dela hobetzea, baina bai, ez, ikusten duzu zuek, ez? Urte guzti hauetan bilakera ona izan duzuela, ez? Bai, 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 egia da gutxiki ginelik hasi ginela Pirenaikekin, orden bat obertze gintuen, eta batez ere nabaritu dugun izan da ba, erditzetan. Lehen ba, bertzarrazetako bila gintuen, mestizuak, blondak, bueno, denetei pixket. Eta erditzetan nahiko zailtasun izaten ziren. Eta aldiz Pirenaikekin hasi garenetik eta bueno, zezenekin ere pixke jokatu, bat, bertze, eta hola erditzetan erristasun handie nabaritu dugu. Iaz adibidez gehienak bat nik uste bakarrik lagundu ginen, bertzeak beren gisa erdi ziren, orden horrek lasaitasun ere ematen daku ba, erditzeko garaietan. Horrei berriz ere erditzen hasi dire, orden aber nolagaten den aurtengo kanpaina, baina bai. Nabaritu de, hobekuntzoi. Bertako arraza izatekin ba, bat gustora aritzen da, arraza indartzeko eta bueno, arrazaren alde ere, baina hortaz ezin gara bizi ez, eta azkenean zuk diozuna ez, kalitatezko haragia duenez ere, eta arditzeko aixago direnez, ba, bueno, buru belarri arrazarekin lanean, eta gero ere, bueno, itxuraz, edertasunaz, ba, hazienda pollita da ez. Hoi da, hoi da, hoi da. Azkenean, bueno, belairegan, ta... Behiei behire patzen mazara eta jo, ederra baldin behire azkenean bertze satisfazio bat, eta nire kasuen hobi bat da baitare. Bai. Azkenean ni bertze lan badut, baina honekin segitzare nik aukeratut. Orden bai bada horren gatik ere, gatentzara behietara kustentuzu buru eder batzuk politek direla eta horrek motibatzen datzu edo, bueno, ilusio bat maten datzu lanean haitzeko. Bai, eta horren adierazgarri izaten da, ba, Elizondon azken urtetan burutu izan duen, Pirenaika haziendako ba, lehiaketa feria, iaz zoritxarrez pandemiaren gatik. Etzen burutu, baina urten, orain goz behintzat, ba, bueno, antolaketa lan eta hori biltzen zarete, eta ba, dirudi aurrea doala, ez? Bai, printzipio zera baki zen antolaketakin hastia, segitzia, baina bueno, egoera honek erranen du, ez dakigu pandemiak nola evoluzionatuko duen hemendik irailera,
orain ere berriz iduri du pixket okertzen da izaikule gauze, baina bueno, egunez egun eta iten albada seinale bat benpini ninde. Bai, usko dugu. Zuentzat plaza hori bueno, lekupo egite izaten da, pixkoa zuentzat besta bezala hartzen duzu ez, urte osoan zer egiten duzuen lana jendeak ikus dezan, eta bueno, posibleo da badana gozatzera ez. Bai, azkenean da zure produktua jendeai kustera mateko aukera handi bet. Plaza hortan jende honitz pasten da, Euskal Herri maila guztitik, eta erran duten bezala zure produkte erakusten duzu. Bertze gise, azkenean abeltzainak orokorrian nahiko itzalean egoten gara, eta jendeak ez dakuk usten edo ez dakuk usina izaten. Baina baritzen da unitzetan, pues, komerzializatzean, ba, prezioetan, tolakoetan. Ba, bueno, olako plazek, olako ekintzek, ba, laguntzen dakute pixket, hemen gaudela abeltzainak, gure lana zein den eta egitan baloratzekoa dela erakusten. Ba, osongi Alvaro, ba, bueno, espero du jarrai dezazula afizio horrekin beti, eta bueno, Pirenaika arraza, bertako arraza, Euskal Herriko arraza, eta bueno, zortea baldin modu behintzat, gauzak ea bideratzen diren, pandemia alde batera uzten dugun, eta iraia ondar hortan, badenok Pirenaika arrazataz gozatzeko aukera izaten dugun. Esker gasko. Ala espero dugu, eta hoxe, aber irailan Elizondon kosten garen, esker mila honitzoi. Azken atal honetan Josu Sarobe, Nafar Gobernuko albaiteruarekin gaude eta beti bezala baitugu zenbait kontu aipatzeko eta Josu, bueno, lehenbiziko gauza, ba badakigu ez, teknologia berriak, internet, ba gaur egunean prozedura edo eskaera asko hortik errezten direla, bideratu daudela eta hori da realitatea, ez? Askotan kostatzen zaigu nahi du gauzak fisikok egin, personarekin egon, bulegora joan, telefonoz egin. Baina poliki-poliki jarri bar gara ba, aldaketa hortara, ez? Bai, bai, ala da, pues, hor dago tresna, niretako tresna arrazona da, egokia da. Badakigu nekazaritzen edo zein gremioan gero eta papeleo gehiago ibiltzen dela, eta ni bat baino gehiago erran dio, papera desartu behar dire instante, baina bai, da pantalla sartu behar delako, zorun jende hau nikain zitzen alda gehiago. Pues bai, da teknologia hor da ona eta erten duguna. Hoi aintzinea daien, hoain koronavirusekin gainera bulkada ondila eman zaio, eta jendea bertzaldera behiratu behar du, pentsatu behar du, pixka poliki-poliki sartu beharko dela horta. Bai, ze papeleo edo, ze eskaerak edo, ze tramiteak egiten aldire gaur egunean etxetikan internetez? Bueno, gutxi gora bera, gaur egun gure bulegoan iten diren tramite guztiak gehienak, iten aldire etxetik, mobil batetik, ordenadore batetik, olo que sea. Gero baita ere, gure bulegotan ere bait, zita prebi hartzeko, pues, eize erraixago da mobiletik hartzea, telefonoz baino, bain zita prebia hori igual bai geldituko dela, igual maskariak enduko itxugu, baina igual zita prebia geldituko da betiko. Eta bueno, azkenien da antolatzeko ongi ikusita, pues igual zita prebien asuntoa kasi hobekio da, hoien de antolatzen da lana, bai langileak nola, etortzen den jendea hobekio, eta ez da alako aglomerazionik eta espetu behar, eta gero gure tramite gehienak iten aldire pues, etxetik, giak, altak, bajak, saneamentok eskatu, hau niz gauzak iten alko dire etxetik. Bai. Jendea, pues, azkenean sartu beharko da. Bai, ez da egite, ze webo horrite, nun sartzen da azkenean, ekazari edo abeltzaina, nun sartu behar da interneten? Pues, zita prebi hartzeko, bai, paratzen da buskador batean, Oficinas de Registro Gobernu Navarra, hor agertzen da, eta baita ere gure, aparte gure web, da Oficina Virtual Ganadera de Navarra, sartzen da buskadorean, eta ja bidaltzen dizu bakotxa, bere bueno, esplotazionera, bakotxak eman behar du alta zertifikatu digital baten bitartez, gure bulegoan iten dena ere bai, eta bueno, batzutan kostatuko da gehiago, edo gutio ikastea, badakigu jendiari, adinen gatik anta hola, ez du kostumbrerik, eta bueno, kasi imposibilizan dela, baina, bueno, hauniz jende, pues, sartzen alko da, inguruko jendea sartzen alko da, eta hauniz gauzak erresten altu, erten duguna, pues, egia batzuk atera, krotal batzuk eskatu, zita prebia eskatu, eta bueno, bai, lehendabizik atera beharko da zertifikatu digital, hori bai. Bai, hori da, behin zertifikatu digital hori aterita, ba, bueno, gero jazu duzun bezala, behin jau ikure edo martxo hori hartzen delikan, ba, lana errezten da guztiontzat, baserritar berarentzat ere azkenean. Bai, bai, pues, erten duguna, pues, hauniz kasotan, eta gure gremion adineko jende hauniz dago, eta ez du kostumbreri, baina, bueno, beti badago norbait, eta korrelo internetikon bitartez, WhatsAppen bitartez, pagina webin bitartez, pues, gauza hauniz, erresten aldire, jendea moitu gabe, ofizinatorri gabe, kolak egin gabe, tarten duen, eta gero baita ere, pues, inspezione bat okatzen delaik, hor dute animalen guzien listadua, eta, bueno, batez ere, badakigun batetik bertzera dira sartuko denak, ez da erreixa denetzat, gu esplikatuko dugu ikasi nahi duen, baina
jendea konturatu behar da, hori sartzen dela gero eta gehiago, eta ezin da bertzaldera behiratu. Behar da, saiatu alde moduen hortan sartzea. Bai. Gaia zaldatuaz, bueno, gendela, aste pare bat edo, hartu zen telebistan asko, ba nola, bueno, azinda asko, itxasoan zegoen, barkuetan, ez dakit konkretuki mingain urdinaren gaitza zela medio ezin sartuz portura, eta ez dakit bereziki mingain urdinaren gaitza nola dagoen. Orain, mingain urdina, por ejemplo, orain ja apirien sartu gadera, prinzipio, soñikan ez da deklaratu baino, deklaratuko daia zona, esta, bueno, gu, bastante amalerrekan beti itxia, beti mugatuak ibili gara. Orain ja hemendik aintzin baita ere Nafarroko bertze zonak ere mugatzen halko dire. Baina bueno, gure zonetan mingain urdinak ez dago ez du halako eraginik sortu haziendan, bai mugimentotan eta azkenean pues hemen zonetatik kanporatetzeko edo ja edozein lekura mugitzeko igual da matederora zebaderora edo bizitarako egon bar da hazienda guzti txertatuta. Orduan, arditan txertatzen da behin, bakarrik dosis batekin, behietan bi dosis, eta lau hilabetetik goitiko, azienda, muitu nahi dunak, behar du txertatuta eduki. Eta baita ere, edozein azienda muitzeko, ejemplo, bildotxa matadriko, egon behar da bere esplotazioa txertatuta. Orduan, beti gelditzen da bakarren bat despistatuta hor, eta, bueno, hoi patu beharko da harremanetan bere albaitero privadorekin, txertatzeko azienda. Bai, eta ez egite, kasu puntual hori aipatu gana, barku batean, azienda unitz, geratu zen hori... Barkoaren sortu zen, bazirako zaretxe batzuk aragonekoak, Hueskan sortu zen mingain urdina, joan ziren berez, aretxe horiek legalki joan ziren, prinzipioz, berez ona garbi zirelako, bineo Turkia ezakin nola interpretatu zuten, azkenean mingain urdinatik sortu zen arazoa, ez zioten utzi. Han sartzean, orduan, bueltatu ziren, segun nola bueltatzen ziren, Espainiara ziren berriz bueltatzen al, etortzen ziagoz bertze herri alde batzutik, kutsatuta ziren bertze iritasun batzukin. Eta azkenean, en resumen, papeleo ezakize motibo gizaten aldirik ebeletikan, bineo motibo horrengatikan, denok ezautu dugu, ze arazoak sortzen aldiren, adibidez, eritasun honekin, kuadran, sortzen ez duen problemik, bineo gero, mundu guziek ezautu duna, eta baita ere, ez da bai dan patzen nahi dire, animalen viaje luze horiek ere bai. Bai, eta animalien bidai guzti horiek, badakigu, Nafarro mailan zaldiko asko ere ekoizten direla, eta izten bide bat asko Balentzia aldera joaten dire, eta beste asko ere orain arte Italia, Grezia aldera. Ez da egit orain arte bezala jarraitzen alko dute haziendu hori bizirik eramaten, edo nola dago legaldetikan. Bueno, Nafarroa egiarteko izan du zen zaldi munduen hirugarren mailako provintzia bat edo lurralde bat, eta poliki-poliki zaldien asuntuan, zaldi gizentzeko asuntuan joan da goiti, eta hori da estatu mailan gehienak gizentzentun zaldiek. Orduan, merkatu ondienetariko bat edo ondiena Italia da. Badire bi modu zaldiak eramateko Italiara, hilak, haragien edo bertzenaz bizik. Haragien karakteristiken gatik eta bere kostumeren gatikan eraman izan dire bizik, gutxi gora, hogeita bi, hogeita bost bat zaldi, kamin bakotxean. Hori normatibak ez zuen sobera garbi uzten, eta horrein ja erabaki da, bidai guzti horiek debekatzea. Orduan, haragitako zaldi horiek, teoriaz, viaje luzeak egiteko zaldiagun behar da desbrabau. Horrek arra nahi du, pixket manejatzen aldela, sokatikan ongi. Orduan, zaldi horiek, zebaderokoak logikamente ez daude eziek, eta ez duzte bidai luzeak egiten ahal. Eta batzien hori eztabaida batzuk, polemika batzuk, eta ja erabaki da bertan beran ustea bidai luze horiek. Haragiko zaldienak, azpikoa bai joaten aldire. Bai, gauzak aldatzen joaten dire, arauak aldatzen joaten dire, baina garrantzitsuna da abeltzainak jarraitzea sektorean, jarraitzea kalitatezko produktuak ekoizten, eta gainontzeko askotan trabak izaten dire, baina ea ahalik eta gutxien diren traba horiek ez. Bueno, kasu honetan ez dut uste afektatuko dira hemengo ganaderoi eta hemengo prezio ere. Pentsatzen dut berdintxu segituko dutela prezioan aldetikan balin bada konsumoa. Ba, oso ongi Josu, eskerrak eman zuri ere, azalpen hauek emateagatik, eta ongi segi, beste bat arte. Bai, zuri bai, bale, arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!
Erika Ikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.